Indar entrenamendua gero eta indar gehiago hartzen joan da, eta arrazoietako bat maila internazionalan osasunaren sustapenerako gomendatzen ari dela da. Munduko osasun erakundetik, OMS-etik, orokorrean pertsona guztiek gutxienez 2 indar saio astean egitea gomendatzen dute. Emakumeentzat hau arras garrantzitsua da. Gure bizitzan zehar aldaketa honitz izaten baititugu. Aldaketa hauen ondorioz, gure gorputza aldatzen da, aldaketa fisiologiko garrantzitsuak ditugu, eta indar entrenamenduak lagunduko digu gure egoera ahalik eta hobekien eramaten, gure gorputza ahalik eta osasuntsuan mantentzen. Horretarako konpentsazizko ariketak egitea gomendatzen dugu. Ariketa hauekin, zonalde abdominopelbiko landuko dugu. Indar ariketen serie artean egitea gomendatzen dizuegu, deskansu moduan. 2 minutuko deskantsua eginen dugu, eta denbora horretan eginen ditugu ariketa osagarri hauek. Modu honetan ere, giharrek behar duten errekuperazio neuromuskularra emanen da. Gainera, indar ariketak egiterakoan, gure zona abdominopelbikoarekiko errespetuzko lana sustatzeko, arnasketaren bidez lan egingo dugu. Zoru pelbikoaren eta abdomeneko giharren lanarekin uztartuz. Zonalde hori indartzeko eta indarrak hobeki sortzen laguntzeko. Eta azkenik, potentzia landuko dugu. Hortaz, ariketa bakoitzean, esfortzua eskatzen digun mugimendua ahalik eta azkarren egingo dugu. Eta hasierako posiziora bueltatzea poliki eginen dugu. Modu honetan, bai fase konzentrikoan eta bai fase eszentrikoan lan eginen dugu. Azkar, esfortzua egin behar dugunean, eta poliki hasierako posiziora bueltatzen ari garenean.